zale askok, bendeta zale askok, eta orain ikusi berri dugun moduan, pena tristura handi hartu dute, noski, zuen agurraren berri izan dakoan, baina zaleek pena hartzeaz gain, musikariek ere, zure inguruan dabiltzan lagun guztiek ere, pena hartu dute. Bueno, eta pena horrekin batera esan dute, besarkada bat ere bidaliko diogu taldeari, ezta? Ikusi! Bueno, mutiak, zer esango dizuenik, plazerra izan dela zuen guztiok ezagutzia, bakizute hemen lagun badakazutela, esian familia, zuen familia dela bebai, eta hau ez dela agur bat, gero arte bat baizik, eta ez dakit holtza gainean edo azpian elkartuko garen, baina ziur nago berriz ere elkartuko gara beraz, musu erroldoi bat, bakizu, esian familia guztiaren partez. Aupa peña! Kaixo lagunak! Bueno, bideo honekin agurtu nahi dizuegu, zuen despedida honetara. Eta, bueno, hainbeste urte batean ibilik, zer esan, horrelako bidai luze bat amaiera aurkitu duzuentzat. Eta, bueno, esatea eskerrik asko denagatik, eta espero dugu hemendik aurrera zuekin ere hor edo beste toki batean, aukera izatea zuekin egoteko, ez? Besterik gabe, hori. Ron, botella de ron! Gillo zinentzako da? Bendetako? Bendetako? Etxipeko mexikarra baita bendetako. Hori, mendik musu handi bat, oraindik askotan ikusiko dugula elkar, eta ondo segi. Zaino, Aio! Kaixo, bendetako lagunak, eskerrik asko eta zorionak Euskal Herriari eman diozuen guztiagatik. Apa, bendeta, sorte hona hemendik aurrera. Sarkada bat. Gure maitasun guztiak, sorte hon, animo! Eskertza mezu horiek jasotzea gauza polita da, ez da? Bapatean halako babes bat iritzen zaizu, eta eskertza mezu gehiago dauzkagu. Ikusi. Kaixo familia, zer modu zaudete? Bueno, badakit gira hau sentimenduz eta irrikaz beteriko gira izaten ari dela. Horrela frogatu nuen Gasteizko kontzertuan. Badakit gogorra dela egoera hau, azken finean Betagarrikok ere utzi genuenean, gaizki pasatu genuen, eta nolabait agur esatea ez da erresa, ez da. Gauzak hasi eta bukatu egiten dira, eta, bai pertsonen arteko harremanak, bai beste motatakoak askotan agur esan behar dut, ez da. Honena, opa dizuet etorkizunean, egingo dituzuen proiektu ezberdinetan, eta handiak zaretela, besterik gabe. Eta, bihotz-bihotzetik opa dizuet honena, etorkizunean guzti-guztioi. Musu bat, eta besarka da. Aupa, bendeta. Aupa lagunok, eskerrik asko honek urte guztiengatik, eskerrik asko zuen musikagatik, eskerrik asko elkarregaz bizitzan duguzan momentu guztiengatik, eta zer esan, sorterik onena opa deutzu dela zuen ibilbide barri hontan. Aupa, bendeta! Aupa, bendeta! Hemen gaude esne beltza ensaiatzen lokalean, aurtengo bira prestatzen. Eta, desarkada estu bat bialdu nahi dizuegu hemen lokaletik, esne beltza guztian partetikan. Aurrea jarraitzeko tope, aurten ikusiko gara, oraindikan kontzertuetan. Eta noski, aurrea begirare, seguru proiektu berri pila tengo ituzuela eta hortxe izango gara zuen ondoan. Ondo izan, Venga! Kaixo bendeta, Aron Romero eta Kutsi Romero gara. Eta lehenengo gauza esan behar dizuguna, da eskerrik asko egin duzunaren gatik musikarekiko. Zuen musika zoroa izan da, eta sorte hon zuren etorkizuneko proiektuetan. Bueno, como bien ha dicho Aaron, que me imagino que habrá dicho algo bonito, ¿no? Ay. Pues nada, deseaos... Primero daros las gracias por todos los buenos momentos que nos habéis hecho pasar a los dos, nuestros conciertos, que han sido muchos y variados, a nosotros ya muchísimas más personas. Deciros que cuando se cierra una puerta se abren 20.000 ventanas. Sabéis que tanto Aaron como yo, si nos dejáis, nos asomaremos por una de esas ventanas. Deseaos suerte, que es lo único que os hace falta, porque lo demás vais sobrado. Os queremos mucho, pura vida, agur bendeta. Ipa, bendeta! Ipa, bendeta! Eio, compañía, hauen lastra, Gorantzizek zueri, bai, hombre. itzela izan da insuen guztize, eta horren gara kontzertutan, eta asko disfrutegu ganaz. Asko disfrutegu urten mordoan, Eta, proiektuak barrezik eta diferentik egiteko basu ez, suerti, ez da? Edozen proiektutan, eta, gizue, adezetarako hemen gauzela. Hemen gauz. Ok?
Venga, utzi gero.